Eta zuen etxetako lehioak, eta zuen eskuak zabaltzen dizkiezue. xoriak laudatu egiten dituzue. Lau zengu lirikoak ere dedikatzen dizkiezue. Zuen begiak Eta zuen etxetako lehioak, eta zuen eskuak zabaltzen dizkiezue. Xoriak laudatu egiten dituzue. Lau zengu lirikoak ere dedikatzen dizkiezue. Baina xoriak zuen gandik, beti ez doaz. Baina xoriak zuen gandik. beti ez doaz. Bueno, arratsalde on guztioi, gu Kabiako kideak gara, eta kontrakoa dirudien arren gu ez gara kantariak, gu antzerkigileak gara. Nere eskerretara, Yolanda Bustillo, Maria Gurizelaia eta Juan Alor, Kabiako aktoreak, eta ni neu Borja Ruiz, Kabiako zuzendari artistikoa. Entzun duzuena, Mikel Laboaren kanta bada, Joseba Sarrenendiaren poema batean oinarritutakoa, eta geure bigarren ikuskizunean entzun zitekeen, hain zuzen ere, euria esan eta euria erortzea deitzen zen ikuskizunean, justu amaieran kantatzen genuen. Eta izatez, estenan kantatzea ez da geure antzerkian salbuespen bat. Maiz egiten dugun gauza bat da. Berez kantuek atmosferak sorditzaketelako, kantuek emozioa transmititzen dituztelako, eta baita kantuekin hitzak beste modu batera esan ditzakegulako, ez da. Eta zentzu horretan jorratzen ditugu guk kantuak estenan. Beraz, geure helburua zein da ekitaldi xume honetan? Geure azken ikuskizunaren kantuen ibilbidea egitea, eta kantu horiek zeuekin konpartitzea, eta aldugunean behintzat kantu bakoitzan nondik etorri den ikustea, eta kantu bakoitza apur bat ikustea nola landu dugun. Beraz, beste barik, harira jongo gara. Hasteko gure ikuskizunen gainean hitz bi bakarrik. Rojo al agua deko izena, euskeraz ubera gorriak deko izen burua, eta berez bi pertsonaien historioa kontatzen du. Alde batetik Ofeliaren historioa kontatzen du. Ofelia da Shakespeareren pertsonaia, hain zuzen ere Hamlet obran agertzen den emakumezko pertsonaia, eta beste alde batetik Virginia Woolfen historioa kontatzen du, edo bintzat bere bizitzaren partitxo bat. Hain zuzen ere Virginia Woolf idazle ingelesa. Agian dakizuen bezala, bai Ofelia eta baita Virginia Woolf bere buruaz beste egin zuten errekan. Eta asoziazio horretatik tiraka, bien historioa kontatzen dugu ikuskizunean. Beraz, nola hasten da geure ikuskizuna? Bueno, geure ikuskizuna neguan hasten da. Espreski Hamlet obra hasten den momentuan, eta baita Virginia Woolf bere azken eleberria idatzi dueneko momentu horretan. Beraz, ikuskizunean hasteko negu atmosfera bat sortu behar genuen, eta horretarako kantu bat sortu genuen. Eta gure ikuskizuna, hola hasten da.
hasten da geure ikuskizuna, hause da geure negu kantua. Eta galdera, nola sortzen da, edo nola sortu genuen guk kantu hau? Bueno, kantu hau sortzeko, bi irizpide izan genituen, bi kantu. Alde batetik, Bulgariako negu kantu bat topatu genuen, asko gustatu zitzaiguna, zentzu batean atmosfera hori eratzerako orduan. Eta Bulgariako negu kantu hori gutxi gora bera olakoa zan. Beraz, horixe Bulgariako tradiziozko negu kantu bat, eta horixe topatu genuen, eta aldi berean Italiako tradiziozko beste kantu bat topatu genuen. Kasu honetan, Italiako kantu horren harmoniak asko gustatzen zitzaizkigun, eta, bueno, berau bai irizpide bezala hartu genuen. Italiako kantu tradizional hori gutxi gora bera olakoa zan. Beraz, geure negu kantua sortzeko bi irizpide genituen. Alde batetik Bulgariako kantu hori eta beste alde batetik Italiako tradiziozko kantu hau. Eta gerora ze egin genuen? Bueno, bi kantu horiek hartu eta Xabier Etxeberriarekin topo egin genuen. Xabier Etxeberria geure konpositorea da, geure ikuskizunetan hainbat musika konposatu ditu guretzat, eta Xabier Etxeberriak bi musika horietatik eta aktoren laguntzarekin geure negu kantua konposatu zuen. Eta nahi baduzu orain berriro kantatuko dugu geure negu kantua, eta ea topatzen dituzuen bai Bulgariako kantuaren eta baita Italiako kantuaren aztarnak kantu horretan. Bagoaz berriro duan. Kantu horretan, ez dakit antzeman zuen, baina bi kantuen ideiak daude eta noski bebai, aktorek haiek bebai sortutako soinuak eta baita konpositoreak sartutako soinuak bebai.
Ba, rojo alagua, ubera gorriak hola azten da, kantu honekin, eta esan bezala, ikuskizunean zehar, Virginia Woolfen historiaren zatitxo bat kontatzen saiatzen gara. Agian dakizue, baina Virginia Woolf eskonduta zegoen, Leonard izeneko gizonarekin, baina Virginia Woolfen amodioa etzan bere senarra izan, eta ez da beste gizon bat ere, bere bizitzako amorantea Bita izeneko emakume bat izan zen, Bita Sackville West hain zuzen ere. Eta hau oso paradoxa berezia iruditu zitzaigun. Azken finean, Virginia Woolfen amorantea Bita izena izatea, oda, bizitza izena izatea. Hain zuzen ere, heriotzan horren beste pentsatu zuen pertsonaia batek, bere amorantea Bita izatea. Eta guk paradoxa horrekin landu nahi genuen, bai? Oda, Bita pertsonai erdi imaginario, erdi erreal horrekin. Eta horrekin jolasteko topatu genuen kantu bat, tarantela bat da, Italiako tarantela bat, eta Italiako tarantela hori Bita Bela deko izenburu bezala, bai? Bizitza polita, bai? Eta hori topatu eta horrekin hasi ginen lanean. Tarantela hori gutxi gora bera holakoa zen. Ti piacevano le salsicce, ma non le mangi più. Ti piacevano le ciliegie, ma non le mangi più. Ti piaceva fare l'amore a tutte quante l'ore. Ah, vita bella, perché non torni più? Ah, vita bella, perché non torni più? Beraz, Bita Bela zergatik ez zatoz, bizitza polita zergatik ez zatoz, eta Virginiaren ahotsan bintzat, nire amorante hori zergatik ez zatoz. Beraz, kantu horrekin hasi ginen jolasten, baina zer gertatzen zitzaigun, gu etzin genuen kantu hori bere horretan plazaratu. Zergatik, geure ikuskizunean behintzat, Virginia Woolf hirukoiztua dagoelako. Hau da, hiru zatitan banatuta dago edo hiru pertsonaiatan banatuta dago. Hain zuzen ere, Virginia Woolfen ahots ezberdinak eta Virginia Woolfen kontradizioak plazaratzeko edo hoiekin behintzat ezenan jolasteko asmoz. Eta horregatik, Yolandak, Mariak eta Juanak hirurek pertsonaia bera interpretatzen dute. Hain zuzen ere, Virginia Woolf. Beraz, gu tarantela hori hartu genuen eta hiru ahotsetara moldatu genuen. Xabier Etxeberria gure konpositoraren laguntzarekin. Eta gutxi gora bera, hola geratu zen. Ah, vita bella, perché non torni più? Ah, vita bella, perché non torni più? Ti piacevano le salsicce, ma non le mangi più. Ti piacevano le ciliegie, ma non le mangi più. Ti piaceva fare l'amore a tutte quante l'ore. Ah, vita bella, perché non torni più? Ah, vita bella, perché non torni più? La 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 la. Ti piaceva fare l'amore a tutte quante l'ore. Ah, vita bella, perché non torni più? Ah, vita bella, perché non torni più? Bueno, horixe geuk egindako tarantelaren berkonposaketa hiru ahotsetara. Zer gertatzen zen gero? Bueno, estenan, geure ikuskizunaren momentu konkretu batean sartzen dela kantu hau. Hain zuzen ere, Virginietako batek amets bat ekartzen duenean gogora, eta amets hori, Bita bere amorantearen irudia ekartzen dio. Eta orain ikusiko duzuena, eta erakutsiko dizuguna da, estena hori, non pertsonaietako batek ametsa ekartzen duen gogora, eta hortik tiraka
kantua sortzen da. Bai? Beraz, bagoaz? ¿Sabes? Creo no haber dormido en toda la noche. Y sin embargo, me pareció tener un sueño. Entraba la tarde y con ella una luz tibia a través de la ventana. Al entrar en casa me tropecé con la alfombra y rodó por el suelo la bandeja llena de letras. Aquellos minúsculos signos de plomo con los que componía las palabras, las frases, y el suelo se llenó de Vs minúsculas, Ts minúsculas, Ds mayúsculas, comas, infinitas vocales, Aes, Es, Ies, Hs, acentos casi imperceptibles, puntitos suspensivos. Me agaché. Me arrodillé sobre la alfombra observando aquel desbarajuste de letras caídas al azar, palabras sin significado, sin sentido, una maraña de voces sin alma, un laberinto. Siempre un laberinto cuya salida es preciso encontrar, seguir las migas de pan, como en el cuento, desenmarañar la madeja y seguir la hilera de palabras hacia alguna parte. Sin darme apenas cuenta. Sobre la alfombra había ordenado 4 de aquellas diminutas letras de plomo. Una V mayúscula. Una I minúscula. Una T. Una A. Vita. Vita. Ah, vita bella. ¿No recuerdas la canción? Perché non torni più a vita bella, perché non torni più. Ti piacevano le salsicce, Ma non le mangi più. Ti piacevano le... ciliegie. ma non le mangi più. Ti piaceva fare l'amore a tutte quante l'ore. Ah, vita bella, perché non torni più. Ah, vita bella, perché non torni più. La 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 la. Ti piaceva fare l'amore a tutte quante l'ore. Ah, vita bella, perché non torni più. Ah, vita bella, perché non torni più. Arriba la testa. Bueno, horixe, kantu batetik tiraka, gero testua geneukan bebai, eta, bueno, hortxe joku estenikoa. Zer gehiago? Bueno, entzun duzue tarantela bat, Italiako tarantela bat, eta tarantela horrek 2 zati ditu. Zati bat entzun duzuena, baina badago beste bigarren zati bat. Eta bigarren zati horrekin, ikuskizunaren beste atmosfera bat eta beste estena bat sortu genuen. Eta erakutsiko dizuegu beraz. Hori da. Italiako tarantelaren bigarren zatia, bere bertsio originalean horrelakoa zen. Se fatta mezzanotte, ma notte scura scura. Se fatta mezzanotte, dorme la luna.
se fatta mezzanotte ed era pieno giorno, di colpo mi si è spenta la luce intorno, s'è fatta mezzanotte ed io non so perché, s'è fatta mezzanotte ed io non so perché. Beraz, hori tarantelaren bigarren partea. Justo ikuskizunaren amaiera aldera kantatzen dugu, espreski bi pertsonaiak ja oso egoera larrian dauzenian. Alde batetik Virginia Woolf bere buruaz beste egitear dago, bere gaixotasuna bere puntu maximoan dago, ahotsak entzuten ditu, guda osoa deko bere inguruan, eta aldi berean gainera, Ofelia bere aita hildenaren berria jasotzen dugu. Beraz, puntu kritikoa heldu baino lehen, tarantela honetik abiatuta, beste atmosfera bat sortu genuen. Eta ointxe erakutsiko dizuegu espreski momentu hori. Hain zuzen ere, Virginia Woolfen testu bat dago hortxe, eta testu horretik kantua ateratzen da, baina kantua kasu honetan 2 eta 3 ahotsetara moldatua. Rojo al agua erderaz da, baina kasu honetan testuaren itzulpena egin dugu, eta beraz, kasu honetan euskaraz entzungo duzue. Badirudi ekaitza datorrela. Zorioneko ekaitza. Oraingo honetan ez dira Alemaniako bombaketariak, haien barrua usteko mehatxupean. Landetxe zahar honetan, hegazkinen zarata, hain eginda ohikoa. Eta itsasoa, hain dago hurbil, lehorreratzearen beldurra, inbazioarena. Nolako bizitza apurtuak guk dauzkagunak, eta nolako mamuak. Baina ez dut lainoan nire burua nora ezean galdu behar. Eta aurregiteko modu bakarra, aurregiteko daukadan modu bakarra, hauze da. Idaztea, lan egitea. Baina orain jada, ez da hori ere. Nori interesatuko zaio nik idatzitakoa basakeria honen erdian. Hala ere, orrialde bakoitzari eusten saiatzen naiz. Idaztea. Edozer. Edozein hitzetik atera daiteke hildoa. Baina gogotsu saiatu arren, ondo dakit oraingo honetan, itzuli ahal izateko urrunegira joan naizela berriro. Aurreko aldian bezala gertatzen da. Abotsak etengabe antzematen ditut. Eta gehiegitan, ez daukat beste remediorik entzutea baino. Ia ezin dut argitasunez ere pentsatu. Eta nabaritzen dut, honen aurka egiteko borrukak. Nire indarrak itzaltzen dituela.
Bueno, oin arte ikusi dituzuen kantu guztiak, zeukaten bere jatorria beste kantu baten, ezta? Baina badaude momentu batzuetan non kantuak ezerezetik sortzen ditugun. Eta horretarako hainbat improvisaketa ezberdin egiten ditugu. Adibide bat jarriko dizuegu. Badago ikuskizunaren momentu baten non Ofeliaren ametsa ikusten dan. Ofelia ametsa egiten dugu eta Hamletekin ametsa egiten dugu eta ikusten da oso estena onirikoa non bata besteari botila bat pasatzen diote, ardo botila bat. Eta estena horretan badirudi botila ez daukala pisurik. Bai, bueno, amets bat da. Eta sortu behar genuen kantu bat estena horretarako edo bintzat estena horretarako atmosfera bat. Eta kantu hori sortzeko ezerezetik sortu genuen, improvisaketatik. Eta ibilbide hori bintzat laburki nola egintzan plazaratuko dugu. Ia, hainbat improvisaketa egin ziran, eta horietako improvisaketa bat gutxi gora bera horrelakoa zen. Ti piaceva mangiare, mangi più. Ti piaceva mangiare, ti piaceva mangiare, mangi più. Bueno, gutxi gora bera, improvisaketa honetatik melodiaren parte bat topatu genuen. Beste improvisaketa batetik, kantuaren erritmo konkretu bat harrapatu genuen. Bigarren improvisaketa hori gutxi gora bera horrelakoa zen. Horixe, bigarren improvisaketa bat, hortik erritmo bat topatu genuen, eta hirugarren improvisaketa baten, bueno, hainbat egin genituen, baina hirugarren baten, urjauzi efektu batekin jolastu genuen, eta hori bebai, aurkikuntza hori bebai gero kantuan sartu genuen. Hirugarren improvisaketa hori gutxi gora bera, holakoa zen. Beraz, hiru improvisaketa, beste hainbat egin ziren, beraz, improvisaketa guzti horiek hartu, eta Xabi Etxeberriaren eskuz, eta haien laguntzarekin bebai, danak apur bat bermoldatu, konpondu, eta azkenean ikuskizuneko kantua konposatu genuen. Berez kantua estenan hola geratu zen. Ti piaceva mangiare. Ti piaceva il profumo dei fiori. Ti piaceva mangiare il profumo dei fiori. A tutte l'ore. Mangi più, Mangi più, ti piaceva
mangiare, ti piaceva mangiare, ti piaceva mangiare. Mangi fiori, ti piaceva mangiare, il profumo dei fiori, ti piaceva mangiare, il profumo dei fiori, il profumo ti piaceva bere, bevi più, ti piaceva bere, tu fiori, il profumo Ba, horixe, ez dakit jarritu duzuen kantua. Eskerrik asko. Ba, kantu horretan improvisaketen zatiak daude, eta gero beste hainbat improvisaketen zatiak be bai. Eta ez dakit belarria findu dozuen, baina baita tarantela Italiako tarantelaren esaldi batzuk eta idei musikal batzuk be bai bat zeuden. Bueno ba, entzun orain ondoko kantua. Il ne pupernista migra e la parre che tutto micro su todo sa megalo fere muto megalo silo buno isio sanchi parisi chi cloni tu na plononde sanatoli che disi. Bueno, ba, kantu hau Greziako lokantu bat da, antzineko lokantu bat. Eta bere horretan kantatzen dugu ikuskizunean justo Ofelia lokartzen deneko momentuan, bai? Eta gero hortik ametsa ateratzen da, lehen ikusitako kantuarekin. Lehenengo ahots batera kantatzen dugu, hau da, bere bertsio originalean, eta gero bi ahotsetara moldatu genuen, horrela. In ne pupernista migra e la parre che tutto micro su todo sa megalo fere muto megalo sansilo buno sanchi parisi chi cloni tu na plononde sanatoli che disi. Horixe beraz, Greziako lokantua, bi ahotsetara moldatua, eta esan bezala ikuskizunaren erdian kantatzen dugu horrela. Baina gero, ikuskizunaren amaieran bebai kantatzen dugu, eta lokantu horren gaur egungo bertsioa egin dugu, bai? Gitarra elektrikoarekin lagunduta eta bateriarekin lagunduta. Zergatik, ba, justo Ofelia hiltzen deneko momentuan kantatzen dugu, gure ikuskizunean behintzat Ofelia bere buruaz beste egiten duelako, ba, ametsetan Hamletekin topo egiteko, eta horregatik, aldez aurretik, ba, lokartu duen kantua, nolabait, berkantatzen dugu beste sonoridade batekin. Kasu honetan, bertsioa, gaur egungo bertsio hau, ba, Edu Zaiok egintzun, hortze, bukaeran dagoen gizona.
esan Xabi Etxeberria izan, baizik eta Edu Zaio konposatu zuen base instrumentala, eta gero Jolandak base instrumental horren gainean, Greziako lokantuaren bertsioa egin zuen. Eta ointxe entzungo duzue. Prest haudete? Prest, Edu? Bagoaz. Bueno. Guri ikuskizuna hola bukatzen da. Berez, lehenengo partean, base instrumentalaren gainean egiten den jokuarekin, Ofelia bere buruaz beste egiten deu, eta bigarren partean, oinarri instrumental barik, hortze, bigarren parte horretan, entzun duzuen bigarren parte horretan, Virginia Woolfek egiten dau bere buruaz beste. Bigarren parte hori ez dago lokantutik eratorria, baizik eta Xabier Etxeberria gure konpositoreak zuzenean idatzitakoa da, eta zuzenean Jolandari emandakoa, eta Jolandak ikasi eta kantatutakoa. Horixe, geuk erakutsi nahi genuen ibilbidea,
eta zuekin konpartitu nahi genuen ibilbidea, eta orain nahi bodozue komentariorik, galderarik, edo zeozer esan, momentua da, gu gustora erantzungo dugu. Si tenéis alguna pregunta o alguna curiosidad, sobre todo por si hay alguien que no sabe euskera y se ha quedado con las ganas de entender cosas, puede ser el momento de preguntar o de comentar, lo que queráis. Bai. Baina nik batzuk ezagutzen ditut eta badakit etorri dira naiz eta euskeraz ez ulertu. Ez dago galderarik. Gure plan bez zan guztiok improvisaketa bat egitea. Benetan. Ahozko. Agian igual nahiago duzue galdetu. Ez? Zingo dugu. Ez dago galderarik? Ez? Bueno, nik bai eskatuko dut zuen laguntza, improvisoketa zuzena egiteko. Bakarrik eskatzen du zuen laguntza. Eta nonork, nahi badu abotsaren bat bota hortik, gustora, jasoko dugu be, baina hause da, normalean egiten dugun modua, horrela hasten gara gauzak frogatzen eta improvisatzen, eta orduan bain, zuen laguntzarekin hori egingo dugu, zuentzako. Hasiko gara oso gauza simple batekin, eta nirekin batera egin, bale? Bakarrik egingo dugu erritmo bat, holan. Nora zoaz, Borja? Eta beste gauza simplea, zuen abotsaren erdiko partearekin, M batekin, alako pedal bat mantendu. Baina ez galdu, pedal hori, bai? Ez galdu, ez utzi erortzen. Zenkiago?
Bale, ba, improvisaketako ladira. Gauza ona, gauza txarrak, denetarik, ez? Eskerrik asko. Ba ez dakit, oinarte geure ekitaldi hau. Lehen, hasikeran entzun duzuen kantuan, Mikel Laboaren kantuan, Joseba Sarrionendiaren poeman oinarritutako kantuan, Joseba Sarrionendiak zera dio. Ba, gizakiok tendentzia dekogula txoriak goraipatzeko, txoriei hainbat idatzi egiteko, hainbat poema eta hainbat kantu eskaintzeko, baina gero txorien gana hurbiltzerako orduan, txoriek beti gugandik ihes egiten dutela. Nik uste zentzu batean Ofelia eta Virginia Woolf geure txoriak izan direla. Haien gana hurbiltzen saiatu gara, baina nik uste haiek bebai txoria bezala gugandik ihes egin dutela. Euren sekretua, euren eriotzarekin batera juntzerako seguruenik. Beraz, gaurko ekitaldia bukatzeko, Mikel Laboaren kantuarekin emango diogu bukaera, bale? Momentua da, bota! Segun eta ikuskizuna. Geure lehenengo ikuskizunean, kantu bakarra zegoen, beraz, ez dakit, ikuskizunaren bakarrik zeketa zan, Joanak egindakoa, eta bat zegoen musikari bat zegoen, eta zentzu batean, testua nolabait oinarritzen zuen. Beraz, hogei, uneko gehiago gutxi gara bera. Bigarren ikuskizunean, euria zen eta euria erortzea hortze, nik uste musika pisu gehiago zeukala. Eta guztira, ez dakit, 35 minutu ziren konposatu genituenak. Eta ikuskizunak dekoz ordu eta 10 gutxi gara bera. Eta kasu honetan, kantu gutxiago dago, testu gehiago dagoelako. Ez dakit, 25 minutu kantu diren. Gutxi gora bera hortze. Eta ikuskizun bakoitzan segun eta zer dekon pisu gehiago. Kasu honetan, Rojo Alaguan testua importantzia gehiago zeukan, edo importantzia nabaria zeukan, eta beraz ez genuen horren beste kantu sartu. Euria esan eta euria erortzen bezala, non dana, igual poema visual bat da, eta iaia guztia dago musikan oinarritua. Bai? Entzun dizut? Vale. Beste galderarik edo... Bota. Erderaz, bota erderaz. Pero no acabé de entender dónde estaba la gracia de juntar la historia de Ofelia y la historia de Virginia Woolf. Yo pensé en algún momento que podía ser algo, o sea, se podía prestar algo un poco feminista, ¿no? Pero al final, no sé, yo no lo acabo de... No sé, ¿para qué todo ese trabajo? ¿Para qué era? Y ahora que tengo la ocasión de preguntártela a ti, pues... Yo no sé si voy a ser capaz de responderte, la verdad. Nosotros no jugamos, a decir verdad, con una idea prefijada de lo que queremos decir. No queremos ni siquiera que el espectador tenga una idea clara de lo que se le quiere transmitir. Nosotros cogemos materiales, empezamos a jugarlos y a nosotros nos empiezan a decir cosas. A veces son concretas, a veces son más abstractas. En este caso era la atracción por esos dos personajes, sobre todo la pasión con la que
habían vivido para caer tan al fondo. Y eso fue lo que nos atrajo, acercarnos a, intentar acercarnos a esa perspectiva, ¿no? En la medida de lo que nosotros podíamos y en la medida de lo que es pues, el lenguaje que nosotros trabajamos. Y a partir de ahí, en ese acercamiento, en ese juego escénico que nosotros planteamos, no queremos dogmatizar el mensaje, que ni siquiera dar una lectura feminista del asunto o dar una lectura X. Nosotros confiamos en que a partir de ahí hay espectadores que recojan su propio mensaje, o a veces sucede que no, ¿no? Y es también lícito, ¿no? Sí, o se hagan preguntas, ¿no? Salgan haciéndose preguntas diciendo, ¿estos tíos Tías. o estas tías, ¿no? ¿Qué han querido contar con todo esto? No sé, yo lo entiendo, ¿eh? Salir de ver una obra o un espectáculo diciendo, pero ¿qué me han querido decir? Y dar vueltas a veces es incómodo, pero yo, o sea, creo que hay un momento también en que si uno consigue quitarse de esa obligación, puedes como percibir las cosas a veces que se ofrecen, ¿no? que se ofrecen a nivel escénico desde otro lado. Y entonces empiezas a entender como con la piel, en vez de a lo mejor tan cerebral, porque como intentemos, hay ciertas propuestas escénicas que creo que si las intentamos racionalizar y captar desde aquí, vamos, estás perdido, claro, estás perdido. Entonces, darse la libertad, ¿no? De decir, vengo aquí a escuchar con los pies, con todo. Yo entiendo también que para algunas personas es... que para algunas personas a veces es difícil el no captar un mensaje concreto, ¿no? Somos como bastante intelectuales todos, bastante racionales, pero sí que, como comentaba Juana, el poder ir a ver un espectáculo y permitirte sentir cosas, a veces sin entender cada palabra o cada gesto o cada canción, yo creo que también es, para nosotros, para mí como actriz es interesante también ver qué es lo que el público percibe y qué es lo que el público es capaz de sentir más allá de un mensaje puramente racional. A mí, ¿sabes qué es lo que más me encanta de todo? Lo que has dicho, que estés aquí hoy. Eso me parece que es lo mejor y la respuesta a esa pregunta. O sea, que estés aquí hoy, que hayas querido compartir esto con nosotros y que nos hayas hecho la pregunta. Hay una cosa, somos un equipo muy, muy grande de trabajo y resulta, yo soy el director artístico, ¿no? Pero yo no sé de quién es el resultado final. Nosotros empezamos a trabajar, las actrices trabajan por su cuenta, el compositor trabaja por su cuenta, Edu trabaja por su cuenta, en este caso estaba Josu Montero, el dramaturgo, que trabajaba por su cuenta. Intentamos buscar una coherencia, pero hay tantas personas trabajando con tanta dedicación que cada una tiene su propio mensaje de lo que quiere decir, en un sentido secreto, si quieres, no hablado. Y eso da un poco de vértigo, pero a mí es una cosa que me apasiona, el hecho de decir, bueno, pero ¿de quién es este espectáculo? O sea, ¿a quién se le ha ocurrido esto? ¿No? A mí eso me da la libertad de preguntarme, ¿no? Digo, ¿y por qué esto es así? ¿Qué me quiere decir esto hoy, ¿no? Sé que es una manera un poco extraña de trabajar y de crear, pero me parece que eso es una manera de dialogar con la creación que te enriquece constantemente, porque si no, yo creo que se coge un camino que te puede llegar a la frustración. Quiero decir esto, y decir esto con la idea primitiva que tú tienes es siempre casi imposible, ¿no? La realidad siempre es mucho más tozuda que la imaginación. Y en vez de ese camino tal vez tortuoso, creemos, pues hemos elegido este otro camino, pues, no sé, donde a veces encontramos cosas, a veces la gente encuentra cosas y a veces no encuentra cosas, pero le picamos la curiosidad y nos siguen y, bueno, no sé.
entzuten da? Se oye? Bai. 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 entzuten da. Ah, vale, pues eso. Que estamos acostumbrados a que nos cuenten ya la historia, como que nos pongan súper fácil, no sé cómo decir. Y cuando tenemos el mensaje como hay que indagar más, nos quedamos como más bloqueados y muchas veces decimos, va, no me ha gustado. Como no he entendido, no me ha gustado. Mira, yo voy a poner un ejemplo. Por ejemplo, yo no sé inglés, pero pongo una canción que me llega y puedo llegar hasta llorar, o sea, puedo llorar sin saber lo que me está diciendo. Y luego sí tengo que buscar la letra en internet, por ejemplo. Igual ya no te ¿Vale? gusta. ¿Eh? Que igual entonces ya no te gusta. A eso, no, pero bueno, por eso a mí me gusta un poquito también lo que han dicho, dejarse sentir, provocar y a ver a nosotros eso qué nos dice. Igual hasta nos podemos sorprender. Si estamos abiertos un poquito más, eso, quería... Eso. ¿Besterik? ¿Alguna pregunta más? Bueno, pues muchas gracias por venir, eskerrik asko etortzeagatik. Ez esatea bakarrik, ametik gertu egongo gara Durangon, apirilak 29an eta Barakaldoko antzokian maiatzak 12an. Bai, nahi bozu etorri, ongi etorriak zarie. Eta bukatzeko esan bezala, Mikel Laboaren kantuarekin bukatuko dugu. Bai? Mila esker. Zuen begiak eta zuen etxetako leioak Eta zuen eskuak zabaltzen dizkiezue. xoriak laudatu egiten dituzue, lau zengulirikoak ere dedikatzen dizkiezue. Zuen begiak eta zuen etxetako leioak eta zuen eskuak zabaltzen dizkiezue, xoriak laudatu egiten dituzue, lau zengulirikoak ere dedikatzen dizkiezue, baina xoriak zuengandik beti ez doaz, baina xoriak zuengandik beti ez doaz. Eskerrik asko. Mira, esto que no sé qué se hace con saludos.